Athletic Club euskaraldiarekin bat. Niretzat, behintzat nire bizimoduaren ardatza, edo behintzat nire egunerokoan edo nire egunetan zehar beti erabili nahi dudan hizkuntza, baina jakinda askotan hori erraza ez dela. Normala den bezala, depende norekin, non gauden eta zein den momentuan dagoen asuntua tartean. Noski lezaman hemen taldean galdenean batzuk badakigu, beste batzuk ez. Normalena da gazteleraz hitz egitea gehien bat, baina gero etxea joaten naizenean, txikiekin edo eskolan gaudenean, azkenean eskolako txiki guztiekin eta aita eta gurasoekin normalena da euskara erabiltzea eta noski hori da gehien bat norekin edo non egotea baldintzatzen duela euskarak erabiltzea. Zelaian, etxean, kalean, denok beti euskaraz.